Iruditzen zait gai hau landu berdan gai bat dela gaztiengan, ze datok eta esate zuen bezala gaztiak gehien bat sufritze deunak istriputan daola. Nei ekitaldia asko gustatu zait, izan ere askotan esate dugu kontu zibiltzeko, istripuengatik eta bar, baina azkenen gaur lehen pertsonan bizi dugu ia ikusitugun testigantzakin, ezta? Eta orduan oso errealista iritu zait eta benetan hunkigarria. Oso aproposa, gaina justu hain da garaia gure edadekoak karne eta motokoa o kotxekoa ateatzen ari diana, eta holako ekitaldiak oso aproposa dira. Kontrolatzen ze azkenen bestelako zauri batzuk ere badaudela. Betirako gratzea dian zauri horiek, ez? Eta, uste gero denborarekin ere, ohartu naizela, istripu ondoren egin ditugun ahaleginak beti horrengo dira, baina benetan ahaleginak istripu horretik egin behar. Nei gehien hunkitu itena da, edo polizia edo suhiltzailea. Azkenean, behaien lanian, egunerokotasunean ikustegu olako kasuak, eta oso gogorra iruditzen zait lanetik ateatzean hortan pentsatzea. Lehenotik banekin edan da gaudenia ez dela eran behar, baina ikusita jendean esperientzia pertsonala, indikan ikustet gehiago barren nahi dutela tema hori, eta saiatuko naizela eranda ez hartzen kotxea edo behintzat kopilotu dela juten. Zerk eragiten ditu istripu gehi? Alkohola eta drogak, supongo. Alkohola eta drogak? Noski. Beste daude. Mobilei behira jutia. Hori da, despisteak, ez da? Distrazioa. Eta hirugarrena baita garrantzitsua. Seinaleak ez respetatzea, velozidadia. Velozidadia, abiadura. Gehien bate robotan roloi sartziare oso ikusgarriare bazan, ze azkenean robotak bi bizitza dazka, baina guk ez, eta hori oso ondo azaldu du behak. Izan da ideia bat gazteengan elkartasun bat edo edukitzeko, eta gaina oso interaktiboa izan da guregan. Oso originala iruditu zait modu oso onean aurkeztu zuela dena eta oso ondo ordenauta bezala zion. Esango nuke errealak diala, gure egunerokoan gertatzea oso ohikoa dela eta azkenen egunero estatu mailan jarri guztet 20 piku edo teiala gazteetan. Oso hunkigarria izan dela esango nuke. Volantean da kontu gehiago ukitzen. Hunkigarria eta realista. Esango nuke gogorra intzaitela, baina aldi beren ulertzeko eta kontziente izateko oso baliagarria ditu zaitela. Don't be dummy.